Eudelek ez ditu bere aurtengo aurrekontuak onartu. EH Bilduko ordezkariek abstentzioaren aldeko hautua egin dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalen elkarteko 58. batzar orokorrean, zuzendari nagusiaren hautaketan gardentasunik gabe aritzea deitoratzeko. Erabaki hau hartu izana azaldu du Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak. Hasieratik jarri genion Eusko Alderdi Jeltzaleari premisa gisa zuzendari orokorren hautaketa prozesua gardentasun egin duela. Horren baitan protokolo bat onartua dugu. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez du nahi izan protokolo onartzea, guretzako oso kezkagarria da. Eta horregaitik eskatzen diogu Eudeli jokaera hauek aldatu egin behar duzkala, udaldeko bozka lortu nahi baldin badu. Ertzaintzak iraungitako txertoei buruzko informazioa eskatu dio Osakidetzari. Halaxe jakinarazi du ostegun honetan Eusko Legebiltzarreko osoko bilkuran Alberto Martínez osasun sailburuak. Urtarrilaren amaieran aferoari buruzko ikerketa martxan jarri ostean, dosi iraungien inguruko datuak eskatu zizkion fiskaltzak Osakidetzari. Ez zuen ordea erantzunik jaso eta horren ondorioz bidali zuen atzokoan polizia. Eskaera egin ostean 10 eguneko epea dute informazioa helarazteko. NSN txirrindularitza taldeak Israelen oinordeko denak ez du datorren Euskal Herriko itzulian parte hartuko. Antolakuntzak ostegun honetan jakinarazi du aurtengo edizioan arituko diren 22 taldeak zeintzuk izango diren. Izatez, txirrindularitzaren nazioarteko batasunaren lehen mailan dabiltzan 18 taldeek duten norgehiagokan aritzeko eskubidea, baina bik gonbitari ezezkoa eman diote, tartean NSN. Israel taldeak bueltan parte hartu zuen pasaden urtean eta hori dela eta, protesta ugari egin zituzten Euskal Herriko etapetan. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 19ko albistegira. Donostiako Lakumbre jauregia memoria historikoko zentro bihurtzetik gertuago dago. Hala bihurtzeko prozedura martxan dagoela jakinarazi du udalak, Espainiako gobernuko hainbat organoren onespena jaso eta gero. Donostiako Lakumbre jauregia behin betiko atxikipenetik kentzeko eta memoria historikoko zentro bihurtzeko izapideak martxan dira dagoeneko. Hiriko udalak asteazken honetan jakinarazi duenez, Espainiako gobernuaren ordezkaritzaren agindua jaso ondoren eta Pedro Sánchez buru duen gobernuaren lurralde, memoria eta ogasun organoen onespenarekin prozedura ofizialari ekin diote. 1980ko hamarkadan bertan giltzapetu eta torturatu zituzten Joxe Anlasa eta Joxi Zabala, ondoren hil eta desagerrarazi zituzten bi gazteak. 3 urte eta erdi igaro dira Espainiako gobernuak jauregia Donostiako udalari lagatzeko asmoa iragarri zuenetik. Orain, udalaren arabera, prozesuaren behin betiko fasea hasi da. Mertxe Aizpurua Madrilgo Kongresuko EH Bilduko diputatuaren hitzetan, Lakumbre jauregia Donostiarrentzat berreskuratzea eta memoria gune bihurtzea simboliko izateaz gain, botere publikoek hamarkadetan isilarazitako errealitate gordina ikusarazteko aukera paregabea da. Gainera, aurrera pauso honek bertan gertatutako giza eskubideen urraketak ez ahasteko eta inoiz berriro ez errepikatzeko balio dezan eskatu du. Donostiako udalak azaldu duenez, justizia eta erreparazio irizpideetan oinarritutako memoria zentro bat sortzea dute helburu. Gainera, nabarmendu dute urrats honekin memoria historikoaren legea betearazten dutela, honek Espainiako gobernuak Lakumbre jauregia Donostiari lagatzeko konpromisoa jasotzen baitu. Maderas de Llodion langileak berronartzeko eskatu du ostegun honetan enpresa batzordeak Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak zuzendaritzak proposatutako enplegu erregulaziorako espedienteak ezarritako kaleratzeak bidegabeak direla ebatzi ostean. Maderas de Llodioko kaleratzeak bidegabeak direla ebatzi du asteazken honetan Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Enpresako langileek agerraldia egin dute ostegun eguerdian, Laudion epaiaren inguruko balorazioa egiteko. Bertan izan dira dozenaka herritar eta baita Tubor Reunidoseko langileak ere. Jakinarazi dutenez, auzitegiak dokumentazioa sakon ikertu du, baina txostenean jasotako hainbat alderdiren kontra egiten duela azaldu dute.
Hala ere epaia argia dela nabarmendu dute eta kaleratze kolektiboa ez dagoela justifikatuta. Beraz, behargin guztiak berronartzea exigitu dute. Aditzera eman dutenez, konpainiak hori egiteko legezko aukera dauka, eta horregatik berau balioestea eskatu dute. Zuzendaritzak 2025ko urrian ezarri zuen enplegu erregulaziozko espedientea Maderas de Llodion. Erabaki horrek 35 behargin lanik gabe utzi ditu. Volkswagen Nafarroako 93 langile mugagabe izango dira hemendik aurrera. Lurraldeko lan ikuskaritzak enpresako behin-behineko kontratuak gainbegiratu ostean ezarri diete aldaketa hori egiteko beharra. Nafarroako Volkswagen enpresak ez du bete legeak agindutakoa eta behin-behineko langileak mugagabe bezala kontratatu beharko ditu. LAB eta ELA sindikatuek lan ikuskaritzaren aurrean salatu dute enpresak dituen behin-behineko lan kontratuek ez dutela legeak dioena betetzen. Halako 239 dokumentu gaizkeginak zeuden eta horietako 93 kontratu mugagabe bilakatu beharko dituzte. Enpresako labeko ordezkariak dio 2011an lan ikuskaritzak zalantzan jarri zuela Volkswagenek zituen lan kontratuak, baina oraingoan ez bezala ez zuen enpresa derrigortu kontratu horiek erregularizatzera. Hortaz, hau aurrera pauso bezala ikusten dute LAB, ELA eta CGT sindikatuek. Honekin batera, Nafarroako lan arloko epaitegiak esan du ordainsari aldakorrak laneko bajan dauden langileak baztertzen dituela, plantillaren ekoizpenaren parte direlako. ELAK Komisiones Obreras eta UGTren jarrera kritikatu du enpresaren alde agertzagatik. Enpresa guzti hau ez betetzen saiatu den arren azkenean hala egingo du eta 10 eguneko epea du horretarako. LABek nabarmendu du lan ikuskaritzatik borondatea egon dela erabakia bete dadin. Efemeride batekin gatoz ere gaurkoan. Orain dela mende erdi hasi zen, historikoa izango zen eta Lasarte, Usurbil eta inguruko herriak astindu zituen Michelingo 100 eguneko greba. Garai hartan, Michelin lantegian 3500 inguru gizon eta emakumek lan egiten zuten. Gaur egun ez dira 500era iristen. Izugarrizko menpekotasuna zeukaten inguruko herriek Michelinekiko eta grebaren oihartzuna eta ondorioak oso handiak izan ziren. Greba ere egoera oso berezian izan zen. Ikus dezagun 11an egin dugun analisia. 1976ko otsailaren 16an Michelinek Lasarte Orian zuen lantegian greba historiko bat abiatu zen. 100 egun iraun zituen lanuzteak eta 50 urte geroago langilaiek egindako borroka gogor eta ausarta gogoratu nahi dute. Garai hartan frankismoaren azken urteetako testuinguru politiko itogarrian oinarrizko askatasun demokratikoak ukatuak ziren. Greba eskubidea, biltzeko eskubidea edo sindikatzeko aukera legez kanpo zeuden. Ez zegoen benetako negoziazio kolektiborik. Sindikalismo vertikal frankistak langileen ahotsa kontrolatzen zuen. Testuinguru horretan Gipuzkoako enpresarik handienetakoa zen Michelin. Bada langile gehienak asanblada bidez antolatu eta grebara jo zuten. Multinazionalari ez ezik eskubide soziolaboralak eta askatasun demokratikoak ukatzen zituen sistema politiko bati ere aurre egin zioten. Enpresa kontrol eta paternalismo eredu sofistikatua zuen martxan. Kooperatibak, futbol kluba eta estelako egiturak baliatzen zituen. Horrek baina langileen arteko desberdintasuna eta konfrontazioak sustatzen zituen. Gainera orduko hartan ez zegoen negoziazio kolektiborik eta sindikatuak legez kanpokoak ziren. Hala ere Michelineko langileek batasuna lortu eta grebara jo zuten, borroka luze eta gogor batera eraman zituena. Mobilizazio ugari egin zituzten Lasarte Orian eta Donostian iritzi publiko eta arduradun politikoengan eragiteko, eta elkartasun sareak ehundu zituzten beste lantegiekin, hala nola estanda fundizioak edo zeien enpresekin. Europako beste Michelin lantegiekin koordinatutako Europako greba ere sustatu zuten. Gainera 1976ko martxoaren 3an Gasteizen izandako sarraskiari erantzuteko ere inplikatu ziren. Errepresioa gogorra izan zen. Guardia Zibilek batzarrak desegin zituen eta grebaren ondoren 77 langile kaleratu zituzten. Helburu guztiak ez zituzten lortu, baina borroka hark bidea ireki zien ondorengo eskubide sozialen eta sindikalen aldeko dinamikei. Erresistentzia kutxen lehenaziak ere orduan jarri ziren, eta emakume langileek zein langileen emazteek protagonismo handia hartu zuten grebaren aurreneko egunetik inplikatu eta mobilizatu baitziren. 5 hamarkada geroago greba hura duintasunaren eta ahalduntzaren sinbolo gisa gogoratzen dute. Baita egungo enpresa batzordaren ordezkariek ere, borrokari esker baitute lan hitzarmen bat orain.
Garai hartako langileek erakutsi zuten multinazional baten eta sistema autoritario baten aurrean ere antolakuntza kolektiboak indarra duela. Hori bera gogoratu nahi izan dute gaurko borroka sozial eta sindikalari. Munduan zehar dabilen eta Euskal Herrian ere sustraitzen ari den olatu fascista eta autoritarioa geldiarazteko. Borroka bat irabaz edo gal daiteke, baina borrokatu ezean galtzea ziurra dela gogorarazi nahi dute greba bukatu zen urteurren egunera arte antolatu dituzten oroimen ekitaldien bidez. Tabakalerak Zinepse dira artistaren banakako erakusketa aurkeztu berri du. Bere obrak, Algeriako, Afrikako kontinenteko eta diasporako 60ko hamarkadako utopien inguruko hausnarketa proposatzen du, baita kultura eraldaketa sozialerako tresna gisa kokatu zuten nazioarteko askapen mugimenduen ingurukoa ere. Udane Arbeo Astigarraga berriemailea izan da aurkezpenean. Kultura, artea eta resistentzia uztartuta, Zinepse dira artista frantziar algeriarrak, independentziaren eta askatasunaren aldeko borroka afrikarrak hartu ditu ardatz, Tabakalerak Donostiara ekarri duen Standing Here Wondering Which Way to Go erakusketaren bidez. Erakusketa hau Tabakalerak ekoitzi du Lisboako Gulbenkian fundazioarekin eta Instituto Frantsesaren laguntzarekin. Baina proiektu honen jatorria luzeagotik dator, hain zuzen ere Veneziako Bienaletik pasazan, Zinepse dira Frantziaren pabelloian interbenitzeko aukeratutako artista izendatu zenean, eta ordutik ibilbide luze bat egin du eta ibilbide horretan proiektua garatzen eta osatzen junda, hain zuzen ere erakusketa bakoitzean, bertako historia kolonialarekin loturiko edukiekin junda osatzen eta hala izan da baitare Lisboako eta hemengo kasuetan. Gaurkoan, Aitziber Zapirain Antxeta Irratiko kazetariarekin aritu da hizketan Xabi Alo. Hona hemen kontatutakoaren zati bat. Gaurkoan, elkarrizketaren tartean, irratiaz bereziki jardungo dugu, azken aldian bakabiltzarako esaten ez direlako garairik onenak euskal edabideontzako, noizbait onak izan badira behintzat, baina tarteka posteko arrazoiak ere badira gure mundu txiki eder honetan, eta horren erakusle Antxeta Irratia, 25 urte betetzear, Aitziber Zapirain, Antxeta Irratiko koordinatzailea gonbidatu dugulako gurera, eta bera, gonbita honartu. Eguardion. Eguardion. Zer moduz? Ongi? Zorionak esan beharko diogu, irratian. Bai, mila esker. 25 urte, 2001 markatu sortu, 2022an emisioak hasi, ze testu ingurutan sortu zen irratia Aitziber? Bueno, sortu zen testu inguru batean non komunikabide ugari zegoen Bidasoa bailaran, lokalak ere zirenak, baina bakar bat ere etzenari euskara hutsean. Orduan Irungo Pausu Media elkartea eta gure irrati historikoaren entzunikus elkartearen eskutik, Antxeta Irratia sortu zuten, apustu egin zuten, komunikabide baten alde, komunitarioa izango zena, euskaraz jardungo zuena, eta edabide soil izatetik haratago, eragile ere izango zena besteak beste euskararen normalkuntzan. Eta ordutik, ze ibilbidea izan du, erratiak? Pentsa, 25 urte. Erraz esaten da gainera. Bai, ibilbidea ez, sarreran aipatu duzu ez, ez direla garai erresak euskaraz jarduten dugun komunikabideontzat, eta esango nuke ere, igual euskaraz jardutea erabaki dugun komunikabide guztiontzat. Antxeta Irratia gaur egun zorionez dago inoiz ezagutu duen egoerarik oparoenean. Esan dezakegu, ez bakarrik atal ekonomikoa aipatuta, guk ere horre pare bat albiste txar jaso dugun arren, denok bezala, pentsatzen dut, edo askok bezala, baina inoizko lantalderik egonkor eta handiena dauka, ez? Eta uste dut txiki garenean, baliabide materialek baino gehiago balio dutela giza baliabideek, lantalde motibatu bat, ilusioarekin, egunero irratiko atea zeharkatzeko eta lanari ekiteko, ez? Orduan, 25 urte hauek gora beratsuak izan dira, nik aurten 20 urte egingo ditu ja Antxetan. Ez dut inoiz ezagutu egoera bat kritikoa irratia izteko mehatxupean egon denik, baina bai gora bera handiekin, ez? Honeraino iritsi baldin bagara, ez da izan bakarrik astroek gure mesede egin dutelako, baizik eta inorri lan handia egin dugulako, eta
Eta ez gu bakarrik, baita Bidasoa eskualdeko euskalgintzak ere ez. Euskal Herriaren mapa hartuko bagenu aski kokapen geografiko berezia da, beti aipatzen da, edozein nazio ekimen ere bertan egiten da, baina oraindik ere zoritxarrez oso erdalduna da. Oso erdalduna, frantsesa dagolako, espainola dagolako, eta migrazioa aintzat hartuta, beste hizkuntza gutxitu asko ere bai euskararekin batera, orduan elkarbizitzan bizitzen garenak. Eta 25. urte hurrenaren arira, guk hartzen dugu 25 urte betetzea dela Bidasoako euskaldun guztion garaipen bat, ez? Eta zeharka bada aipatu duzu Aitziber, beti ere ardatz euskara hartuta, ze neurritan lagundu dio irratiak Bidasoaldeko euskalgintzaren mugimenduari? Bueno, nik uste dut hor, Antxeta irratiaren funtzioa bikoitza izan dela, ez? Alde batetik, hasiko naiz euskal komunitateari begira, ez? Jarri zuelako hizkuntza komunikabide munduan, eta horrek ematen dio, pentsatzen du legitimitate bat ere bai euskarari, frogatu zelako gure bailaran, irrati bat euskaraz egin zitekela, irrati generalista edo orokor bat, ez? Gero folkloristek pentsatzen dutelako euskara, ez dakit, baserri mundua eta trikitixa, ez euskaraz gauza guztietaz hitz egin daiteke, eta Antxeta irratiak, Hamaika telebistako bezala, hori frogatzen du egunerokoan, ez? Bai gai serioak, bai sozialak, ekonomia, politika eta divertimendua. Eta instituzioi begira nik uste dut gure lana izan dela lobby lan bat, ni hasi nintzenean eta lankide gehienak hasi ziren garai haietan oso ohikoa zen bereziki edozein instituzioaren prentsaurrekora iritsi, eta guk erakutsi behar genuen hor geundela. Baina beraiek ez zuten apenas euskaraz egiten. Prentsa oharrak ere frantsesez eta espainol hutsean jasotzen genituen. Orduan guk inurri lana egin dugu, bereziki aintzat hartzezaten, bazegoela komunitate oso bat informazio hori euskaraz jasotzeko eskubidearekin. Bidasoaren alde honetan eskubidea dago. Lapurdin oraindik ez, orduan gaur da eguna, normalean bozeramaile guztiek euskaraz dakitena eta ahalegin berezi bat egiten dutena euskaraz hitz egiteko. Eta zentzu horretan Aitziber lankide bati entzun diot irratiak bete duela behar bat zonalde horretan, euskarari prestigio ematen eta orain dela 20 urte euskarazko edabideak heltzen ez ziren tokira heldu dela Antxeta irratia. Noraino heldu dela esan daiteke? Bueno, hor nik uste dut gaur egun komunikabideen munduan kazetariok kakotxartean behartuak gaude denetarik egitera, bai informazioaren kontakizunean euskarri ezberdinetara egokitzeko kontatzeko dugun hori, ez? Orduan, iritsi gara FM soil izatetik orain dela 25 urte, izaera edo multimedia izaera daukan edabidea izatera. Horrek esan edun gai bat lantzen dugu momentuan, gaur egun gehienetan lantzen dugu FM-erako eta webgunerako, eta aldi berean gai asko ere bideo bidez egiten ditugula. Eta aipatu duzu Bidasoaldeko egun sozial horren parte ere badela irratia, edabide izateaz gain, ze beste proiektu edo ze gai lantzen dituzu zentzu horretan? Bueno, Antxeta irratia sortu zenean, garaian Frantzia mailan irrati piratak eta Euskal Herrian irrati libre bezala ezagutua zirenak sortu zen, eta horrek de facto badakar funtzio sozial baten bete beharra, ez? Orduan, lehenengo urteak egonkortze lan bat egitera mugatu ginen, nolabait esatearren, eta 10 urte bete genituenean gogoan dut lankideok hasi ginela zerrendatzen zer egiten genuen, eta ohartu ginen 11 gauza egiten ari ginela. Orduan hori idatzi egin genuen, eta gaur egun esaten dugu Antxeta irratia, irrati komunitario euskaldun eta feminista dela, batzuentzat mugaz gaindikoa eta guretzat probintzia artekoa, ez? Orduan guk horrekin batera, uste dugu badugula funtzio sozial bat gizarte eredu inklusiboago batean, migrazio mugimendu handia dagoen eremuan bizi baikara, eta gainera uste dugu euskaldun bezala euskarak badaukala bere lekua eta bere funtzioa, bizilagun berri horiek gure artean erosoago eta ongi bizitzeko. Horrez gainera, memoria historikoaren berreskurapenean,
saiatzen gara lan pedagogiko batzuk egiten, iazko lan bat adibidez izan zen Frankoren heriotza zela eta Irun errezutela 89 urte bete ziren, orduan guk Abenida Zubian argazki erakusketa bat jarri genuen, nola orain dela aurten 90 urte egingo dira, jendeak nola zeukana hartu eta Hendaiara ihes egin zuen, ez? Pixka testu inguruan jarriz, gaur egun gertatzen dena gertatu izan zela. Eta horrela ere, genero berdintasunean, lan egiten dugu ere hezkuntza sistemarekin, eskola edo ikastola batzuekin, haurrak edo nerabeak irratira gerturatzeko, lan zuzena egiten dugu ere helduen hezkuntza zentroekin, migrantek zuzenean hitza hartzeko, pixkat inklusioarekin batera horiek dira gure lan eremuak gutxi gora bera. Irrati eta hierrak ere eskaintza dituzuela, entzun diot lankideari? Bai, irrati eta hierrak ematen ditugu esan bezala eskoletan, edo publiko etorkinarekin bereziki. Garai batean egiten genuen bereziki beraien lekukotasuna emateko aukera ukan zezaten eta gaur egun gehiago uste dugu momentua dela beraien hitza entzuna izan dadin, badutelako zer esana guk bezala gai orotan, ez? Orduan, momentu honetan pixkat formakuntza bat jasotzen ari gara, nola estrategia garatu guk kazetari bezala zuzenean beraien gana iritsi eta beraien hitza edabidean edatzeko. Antxeta irratiaz ari gara 25 urte betetzen dituelako aurten, eta hurrengo ostegunean Okerez Banabil ekitaldi antolatu duzue Irungo Fikoban, ze aurkituko dugu? Bai. Gogoeta bat egin genuen zer egin, ez genuen egin izan dugulako urte osoko zerbait, eta oso nekeza da, eta guk nahi genuen batez ere eskertu. Hasieran esan dizualako, 25 urte bete izana ez delako langileon lanari esker bakarrik, ez? Irrati komunitario batek baditu liberatuak, baina badauka derrigorrez sare bat. Eta sare horretan sartzen dira, gure kasuan, eragileak, norbanakoak, auzo elkarteak, instituzioak, dudarik gabe, eta abar luze bat, ez? Orduan, gure kolaboratzaile sare guzti horri, eskertu nahi izan diogu, gurekin egon izana, gugan konfiatu izana, ez delako erresa, ez? Ohiturak aldatzen dialean oso fidelak izan ohi gara, eta zaila da irrati batetik bestera aldatzea, ez? Orduan, eskertzea egunero Antxeta pizten duenari, eskertzea gaiak ematen dizkigunari, eta orduan batu genituen gaur egun Antxetaren bueltan dauden zonbait artista, pista gehiegi ez ematearren, orduan ekitaldi labur bat izango da, goxoa, arina, eta gure asmo honenarekin egina, pentsatua, eta gozatzeko. Eta hori ostegunen arratsaldeko 7:00 Okerez Banabil. Aipatu dugu 25 urte, non ikusten duzue Antxeta irratia? Beste 25 urte. Beste 25 urte. Ni orain dilanean. Beste modu baten esan da. Erronkak. Atzo aipatzen nuen beste elkarrizketa batean, niretzat gure erronka handiena gaur egun da egungo taldeari eustea, eta egungo lan talde giroari eustea, ez? Niretzat iruditzen zait privilegiatu batzuk garela. Euskaldun bezala opari bat iruditzen zait euskaraz jardutea egunerokoan, irrati komunitario izanik ez dugu nahi duguna egiten, ez? Baina bai ordeak guk identifikatzen dugu gure ustez, gure bailarako komunitateak ze behar duen, informazioa nola landu, erronka da ere frogatzea edonor ez dela kazetari, telefono mugikor batek ez zaituela kazetari egiten. Orduan fake news deitzen den horretan, nik uste dut kazetariaren figura berriz ere hauspotu edo legitimatu behar dela, eta pixka bat konfiantza ematea, ez? Beste aldean dagoen horri, guk esaten dugun hori kontrastatuta dagoela, eta baita ere, garai hauetan dena azkar kontsumitzeko mundu honetan ikuste dut Antxeta ere beste zenbait komunikabiderekin badela gauzak pausaz komunikatzeko eta tresnak emateko edo galderak pausatzeko hartzaileak bere gogo eta pertsonalak egin ditzan, ez? Orduan erronka esango nizuke irautea guztiok bezala, ez? Baina hain momentu egokian gaudenez, nik nahiko nuke talde giro hau txiki eta
laguntzaile sarea kontutan hartuta eta aurrera egin. Eta zen mezu bidaliko zenieke, Antxeta Irratiko entzulei eta komunitateari? Esan duanaren aritik esango nieke guretzat oso pozgarria dela. Entzule batek deitzen gaituen bakoitzean bere auzoan zerbait gertatzen ari dela, edo iritzi bat daukala, edo besterik gabe mesedez mezu bat pasatzeko edo kantu bat jartzeko. Argia saria jaso genuen berriki, iazko urte bukaeran jaso genuen tokiko meko ikusen entzunezkoen saria, eta guretzat horiek nola esan ez dira apalan gelditzen diren figura batzuk, ez? Baizik eta esatuzu, egiten dugun hau nunbaitera doa, ez? Eta apreziatua da, orduan esango nieke Antxetarengan sinetsi duten guztiei, eskerrik asko eta jarrai dezatela sinisten. Horrekin geratuko gara Itziber-Zapirain eskerrik asko. Zuei. Gaurkoan gurera etortzeagatik zorionak beste behin ere eta beste 25 urtegatik. Esker, bai. Gaurkoan, Bereter taldearen Bermilion abestiarekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare soziala eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen erretagatik, ondo izan eta bihar arte. Antes de Jari kolpeta Oina zeta mina Nigan lotua Edo zer egiteko gai izan naiz Niretzat izateko Oina ez dakit nora doan Ez dakit nora doan Sinistu behar dudan beste mitoa da Egia bihurtu dadin razoi bat Da falta zaidana Ez dakit nora doan When she makes me sad Baina ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten Estaríamos dos y dos Santita noche se estu Nahi, ez du nahi hau izan Baina ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten Ezin dut utzinik ganazten